Mugan dagoen hiri batek eta besteak beste bere kokapenagatik bereizgarri jakin batzuk dauzkan hiri bateko alkateak esan ziezagun edo esan diezagun zein diren udaletik, udal mailan, errealitate horri aurre egiteko baliatzen dituzten edo dituzten tresnak. Bestalde, Ane Diana Salinas daukagu, giza eskubideetan, zuzenbide publikoan eta zuzenbide pribatuan doktorea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta berak kriminologiaren zientziatik ikuspegi bat emango digu, esateko errealitate hauek nola lantzen diren eta nola eraikitzen diren, bai bizikidetzan edo segurtasunaren pertzepzioan. Eta azkenik, Ainara daukagu hemen, barkatu Naiara eta Ainara nahastu egiten ditut maiz, baina Ainara izango dugu hemen, politologoa, komunikazio politikoan eta iritzi publikoan aditua dena, eta Ainarak batik bat aipatuko digu zeintzuk diren, zein logika diren eta zein mekanismo dauden bizikidetza eta segurtasun ezaren arazoak hautemateko garaian. Eta baita hautemate edo pertzepzio horiek eraikitzeko zer mekanismo dauden aipatuko dizkigu. Saiatuko gara denborak errespetatzen, Martinek 20 minutu izango ditu eta beste hirurek 5 minutu. Eta ondoren garrantzitsua litzateke espazio bat izatea zuen galderak jaurtitzeko eta elkarren artean edo lau hizlariekin hobeto esanda elkarrizketa txiki bat izateko. Besterik gabe, Martin, zurea da hitza. Eskerrik asko, Joseba, eta eskerrik asko antolatzaile guztiei baita ere, jardunaldi hau posible egin duzuen langile guztiei ere bai, mila esker, eta eskerrik asko bertaratutako guztiei eta hizlariei. Lehenik eta behin, hitzaldi hau kokatu egin nahi dut. Zein da hitzaldi honen zentzua? Ondoren datozen hizlariek zehaztasunak emango dituzte, baina nire hitzaldia ez da zehaztasunetan sartuko, baizik eta marko bat, testuinguru teoriko bat emango dio jardunaldi honi. Segurtasuna gobernuen hizkera bateko kontzeptu bat da. Segurtasuna espazioak ordenatzeko tresna bat da, presentziak sailkatzeko modu bat. Eta segurtasunak dio zein bizitza diren bateragarriak edo bateraezinak hiriaren ideia batekin. Nik proposatzen dudan galdera honako hau da. Ez soilik jakitea ea segurtasun gehiago edo gutxiago dagoen. Ez da ea soilik segurtasunaren pertzepzioa bat datorren datu objektiboekin, baizik eta galdera bestelakoa da. Zer gertatzen da? Segurtasuna hizkuntza nagusi bihurtzen denean hiriko kontuez hitz egiteko unean. Segurtasunaz hitz egiten dugunean, gatazka bat edo arazo bat deskribatzeaz gain, jarduketa esparru bat sortzen dugu. Erabakitzen dugu zer ikusten den eta zer geratzen den argazkitik kanpo. Nolabait esatearren prisma moduko bat da. Erabakitzen dugu nor agertzen den biktima gisa, nor agertzen den mehatxu gisa, ze praktika bihurtzen diren toleragaitz eta ze erantzun instituzional ematen zaizkien edo agertarazten diren. Segurtasunari edo segurtasun ezari aurre egiteko erabiltzen diren tresnak ez dira soilik beldurraren aurrean ematen diren erantzun batzuk, baizik eta ikusten duguna sozialki ordenatu egiten du, jerarkiak ezartzen ditu, bereizi egiten ditu toleragarria eta toleraezina, zibikoa eta zibikoa ez dena, erakusten digu gatazka batzuk entzun daitezkela eta beste batzuk zarata batera, inzibismora edo mehatxu mota batera mugatzen ditugu. Horregatik, hiriko segurtasunari buruz hizketan ari garenean, ez dugu soilik esan behar ze kalte saihestu nahi ditugun, baizik eta zer den sustatu nahi duguna. Batzuetan izan ere ez da bizikidetza babestu nahi dena, baizik eta hiriaren irudi bat babestu nahi dugu, hiri garbi bat, kontsumigarria, ikusgarria den pobreziarik ez daukana, gazteria deserosorik ez daukana, eta baita lekuz kanpoko gorputzik ez dauzkan hiri bat ere. Eta hori da nik hemen landu nahi dudana. Segurtasunak biziak, eskubideak salbatu ditzake, baina bizikidetzak elkarren arteko bizitza sortu dezake, baina baita domestikatu egin dezake, berau. Loturak indartu ditzake edo pazifikazio hizkuntza bihurtu daiteke. Michel Foucault pentsalariak zioena aipatu nahi nuke. Bere arabera, fenomeno batzuk arazo gisa tratatzen ditugu. Esku hartze bat eskatzen duten arazo gisa. Beraz, segurtasun faltaz abiatzen garenean, ez dugu esaten soilik hemen segurtasun eza dago eta beraz konponbideak behar ditugu, baizik eta horren aurretik beste pauso bat dator. Nola iristen gara edo nola pasatzen gara zerbait segurtasun eza dela izendatzea. Europako hiritar askotan gizarte ondoez batzuk, adibidez, plaza batean pilatuta dauden gazteak, kaleko salmenta, etxebizitzarik ez duten jendea, zarata, ekonomia informalak, bizilagunen arazoak, erlijio aniztasuna, instituzioen abandonua, horiek guztiak hitz konstelazio beraren azpian jartzen ditugu maiz. Hau da, herritarrei galdetzen diegunean, zeintzuk dira arazoak? Ba, auzoak degradatu egiten dira, bizikidetza arriskuan jartzen da, segurtasun ez handia dago. Taldekatze hau, edozein modutan, ez da neutroa. Zerbaiti etiketa hori jartzea, segurtasun eza gisa sailkatzea, horrek esku hartze eremua ere definitu egiten du. Eta pentsarazten digu esku hartze batzuk logikoak edo arrazoizkoak direla eta beste batzuk ez. Eta bertan erakunde batzuk eszenan sartzen dira, departamentu edo segurtasun gorputz batzuk sartzen dira esku hartzera eta beste batzuk ez. Eta subjektu batzuk zaurgarri gisa agertzen dira eta beste batzuk susmagarri gisa. Mahai honetako beste batzuk erakutsiko digute ze desberdintasun dauden segurtasun objektiboaren eta pertzepzioaren artean. Nola hiri jakin batek itun bidez, polizien neurri polizialen bidez edo beste neurri batzuen bidez nola egiten dieten aurre edo nola sustatzen duten segurtasuna. Baina nire galdera hemen pauso bat lehenago dator. Ze itxaropen, ze espektatiba daude segurtasun hitzak politika publikoetan protagonismoa hartzen duenean. Nire galdera da ea segurtasunak zer ahalbidetzen duen esatea, egitea. Garrantzitsua da gogoraraztea segurtasuna ez dela gauza bakar bat. Segurtasunak noski babesa esan nahi du kaltearen aurrean, lapurreten, mehatxuen, eskubide urraketen aurrean, eta uste dut garrantzitsua dela ez gutxiestea dimentsio hori, noski. Pertsonek eskubidea dute beldurrik gabe bizitzeko. Erakundeek euren erakundeen betebeharra da kalte errealen aurrean erantzutea. Eta beraz, segurtasun eza erreakzio gisa edo faltsu gisa ikustaraztea akats bat litzateke. Baina segurtasuna etxera itzuli ahal izatea, plaza batera erabili ahal izatea, seme-alabak etxera eramatea, auzoan ibiltzea da, edo bizi arrunt bat izatea arriskuan sentitu gabe. Baita esan nahi du erakundeenganako konfiantza. Segurtasunak esan nahi du erakundeek modu justuan, proportzionalean jardun behar dutela eta bazterkeriarik eragin gabe. Pertsona batzuentzat polizien presentziak segurtasuna eman dez, segurtasun. Sentsazioa eman dezake, beste batzuentzat aurkakoa. Hau da, identifikazio eskaerak, beldurra. Ezin dela baztertu da segurtasun soziala zer den etxebizitza, diru sarrerak, osasun mentala, egonkortasuna, etorkizunerako espektatibak, horiek ere segurtasun eza sortu dezakete. Batzuetan, hiri segurtasunetaz hitz egiten dugunean, benetan aipatu nahi duguna gizarte segurantza da. Lan arazo, laneko, lan falta, bakardadea, zorpetzea, etorkizun eza. Horiek guztiek segurtasun eza sortzen digute, nahiz eta ez diren zuzenean estadistiketan agertzen. Eta hemen oinarrizko tentsio bat agertzen da. Segurtasunak pertsonak babestu ditzake, baina baita pertsona kolektibo jakin bat. Segurtasunak eskubideak defendatu ditzake, baina irudi bat ere, hiriaren irudi bat sortu dezake. Presentzia deserosoak ez dituen hiri batena. Mary Douglas antropologoak esan zuen, segurtasuna ez dela pertzepzio absolutu bat, baizik eta lekuz kanpo ez dauden gorputzen presentzia maiz, horrela ikusten dela. Batzuetan presentzia batzuk arazo gisa ikusten ditugu ez kaltea sortzen dutelako, baizik eta lekuz kanpo daudela dirudielako. Adibidez, etxerik ez duten pertsonak plaza batean, kaleko saltzaileak kalean, arrazializatutako gazteak kaleko banku batean. Edo espazio publikoaren erabilera intentsiboak. Mikel Fernández de Goncelozekin Katalunian tolerantzia zerori buruz egin nuen lan batean honako hau esan genuen. Zibismoaren politikek ez dituzte konduktak erregulatzen soilik, baizik eta figura moralak ere sortzen dituzte. Alde batetik, hiritar zibikoa, legitimoa, desiragarria dena, eta bestetik, desiragarria ez dena, susmagarria dena, lekuz kanpo dagoena. Muga hori ez da agertzen arrazismoarekin lotuta, baina baditu erro arazotsu batzuk. Kasu honetan, hiriaren ordenaren mehatxu gisa ikusten ditugu zenbait pertsona. Beraz, garrantzitsua da ikustea segurtasunak noiz babesten dituen pertsonak eta noiz babesten dituen hiri ordena jakin batzuk. Segurtasuna edo segurtasun eza, hobeto esanda, delitu gisa hauteman daiteke, integrazio falta gisa, gazteriaren arazo gisa, pobrezia, osasun mental, abandonu, arrazokeria, etxebizitza falta. Eta irakurketa garrantzitsua da, izan ere irakurketaren araberako erantzunak eman ohi dira. Delitu gisa ikusten baldin badugu segurtasun eza hori, orduan erantzuna poliziak emango du edo justiziak. Intzibismo gisa ikusten baldin bada, arazoa zigortzailea izan, erantzuna zigortzailea izango da. Jarduketak edo erantzunak errazago eragiten du ikusgarria den horren gainean. Hau da, plazako arazo bati erantzuna errazago ematen zaio etxebizitzaren arazoari baino. Langabezia edo etxebizitzak eragiten, etxebizitza arazoak lantzea, artatzea zailagoa da. Segurtasun ezak arazo errealak ikustarazi ditzake, baina horien kausak leku aldatu ere bai. Adibidez, bizikidetzea falta arrazakeriarekin lotu dezake. Atzerritartasuna ordena publikoarekin lotu dezake. Beraz, galdera ez da soilik nola erantzuten diogun segurtasun ezari, baizik eta ze arazo ezkutatzen diren edo zer ez den eztabaidatzen dena segurtasunaren ezaren kontzeptuaren barruan sartzen dugunean. Eta hemen kulturartekotasunaren mugak ezarri nahi ditut. Ez dut politika jakin bat, hiri politika jakin bat seinalatu nahi, baizik eta esan nahi dut zabalagoa izan behar duela ikuspegiak. Eztabaida garrantzitsua da, kontaktua, eztabaida, mediazioa, aurreiritziak horiek denak. Arazoa ez da elkarrizketa edo bitartekaritza dagoela. Arazoa da kontzeptu horiek erabiltzen ditugula beste kontzeptu batzuk ezkutatzeko, etxebizitza arazoak, esplotazioa,. Lan falta eta kulturartekotasunaren arazo askok esaten dute hiriko arazoak pertsonen arteko arazoak direla. Kontaktu falta, komunikazio falta, aurreiritziak, zurrumurruak, elkar ezagutza falta. Diagnostiko horiek operatiboak dira, horiekin tailerrak antolatzen dira, auzo jarduerak, heziketa jarduerak, sentsibilizazio kanpainak, baina muga bat dute, eta muga sakon bat. Honek gatazka arazoa moralizatu egin dezake eta desberdinkeria estrukturalak jarrerarekin edo komunikazioarekin lotura dutela edo hori sinetsi dezakegu. Esan dezakegu agian pertsonek ez dutela behar bezala elkarrizketatzen edo ez dakitela nola jardun kultura aniztasuneko esparruetan, baina hor galdu egiten da. Zer gertatzen da? Lan merkatuaren segmentazio arraziala, administrazioaren irregulartasuna edo poliziaren behaketa selektiboa edo eskubideekiko sarrera desberdina. Nire liburuan, Bizikidetza izeneko liburu honetan, anbibalentzia hau plazaratzen saiatu naiz. Bizikidetza edo bizikidetzarako interkulturartekotasuna positiboa izan daiteke, baina ez beti. Batzuetan esaten digute zeintzuk diren bizilagun onak eta zeintzuk diren presentzia problematikoak. Bizikidetza arazo deitzen diegun horiek dimentsio ezberdinak baloratzen dituzte, adibidez, aniztasun erlijiosoaren aurrean, eta horiek guztiak bizikidetzaren barruan sartzen ditugunean, benetako kausak ezkutatu egiten dira. Eta adibidez, egokitze falta, zibismo falta edo integrazio falta gisa ezkutatzen dira beste kausa batzuk dituzten arazo batzuk. Kulturartekotasunean jarduten duten zenbait posiziok, nahiz asmo onez egiten diren, nahi gabe ere eskuineko muturrarentzat prestatzen dute esparrua. Izan ere, hiriko arazo batzuk kulturarteko arazoak direla ulertzen badugu edo hori sinesten badugu, sinetsi dezakegu arazoa hori dela. Kultura aniztasuna. Muturreko eskuinak hori esaten digute. Zenbait kolektibo ez direla bateragarriak edo ez direla gai integratzeko gure kulturan. Eta beraz, gatazka desplazatu leku aldatu egiten dugu. Eta ikusten dugu edo iruditzen zaigu koexistentzia kulturalaren arazoa dela. Eta ez da horrela. Horrelagatik, markoa, esparrua da aldatu beharrekoa. Galdera ez litzateke izan beharko soilik nola hobetu bizikidetza kultura artean, baizik eta ze baldintza material, juridiko, urbano behar diren pertsona batzuk ez daitezen ikusi arazo edo kolektibo arazotsu gisa. Beste gai garrantzitsuago batzuk etxebizitza, eskubideak, errolda, arrazakeriaren aurkako babesa, lanbiderako sarrera, horrelako gai potoloagoak ezkutatzen dituzte. Zenbat denbora geratzen zait? Honekin zera esan nahi dut. Nik gauza gehiago aipatu nahiko nituzke, baina zuzenean galderetara pasako naiz. Mahaiari egin nahi dizkiodan galderak. Honekin ez dut eztabaida itxi nahi, baizik eta galdera batzuk bota nahi ditut mahaiko hizlarientzat. Uste dut hemen daukagun mahai honek segurtasuna edo segurtasun eza angulo ezberdinetatik ikusteko aukera ematen digula. Datu kriminologietatik, agenda publikotik, irekidetzatik, inklusiotik, eta horietatik uste dut badirela galdera batzuk formulatu behar ditugunak. Nola bereizten dugu segurtasuna dena delito, inzibismo edo desordenara mugatu gabe? Nola erantzuten diogu beldurrari talde batzuk mehatxu bihurtu gabe? Nola zabaltzen dugu segurtasunari buruz daukagun ideia, etxebizitza, osasun mentala, garraioa, horiek guztiak barne hartzeko? Nola saihestu dezakegu berrerorle, reinzidente, inzibiko, zaurgarri, nola egin dezakegu termino horiek Horrenbeste ez erabiltzeko. Garrantzitsua da ikustea segurtasuna sustatzen dugunean nork irabazten duen eta zeintzuk geratzen diren esparrutik kanpo. Ez da soilik esan behar ea segurtasun gehiago edo gutxiago nahi dugun, bizikidetza gehiago edo gutxiago, kohesio gehiago edo gutxiago, baizik eta hitz horien esanahia zehaztu behar dugu eta jakin behar dugu zer egiten dugun horien izenean. Ideia soil batekin amaitu nahi dut. Galdera ez da ea segurtasuna, bizikidetza nahi dugun, baizik eta zer ulertzen dugun horiek aipatzean eta bai, noski herritarrak babestu nahi ditugu, baina baita ere bizikidetzaren izenean pobretasuna zigortu dezakegu edo arazoa moralizatu eta kezka, ondoeza, gatazkak adierazteko moduak ere zigortu ditzakegu. Eta kulturartekotasunaren izenean baita ere bukatu dezakegu arrazakerian erortzen eta hegemonia sustatzen duten benetako kausak alboratzen. Segurtasuna ez da soilik hiri seguru bat, ez da soilik kaleak argiztatzen dituen hiri bat, baizik eta segurtasuna ezartzean nor babesten dugun eta nor baztertzen dugun bere buruari galde egiten dion hiri bat da. Eta segurtasunak eskubideak hedatzen zabaltzen dituen eta ordena babesten duen galdetzen duena. Ea barne mugak zabaltzen dituen, ea hizkuntza atsegina edo adeitsuagoa erabiltzen duen, hiriak, hiri seguru batek gai izan behar du bere gatazkak kudeatzeko, desberdintasuna mehatxu bihurtu gabe, pobreza desorden dela esan gabe eta pobrezia zigortu gabe. Horregatik, segurtasun ezaren gorakada honen aurrean galdera ez da soilik nola berrezarri ordena, ezta ere nola talde ezberdinen arteko bizikidetza nola hobetu, baizik eta ze ordena urbano nahi dugu berrezarri, ze barne muga erreproduzitzen ari gara eta nori eskatzen diogu lasaitasun horren prezioa ordain dezan. Mila esker. Bueno, y con Beno, eta orain lehenengo hizlariari emango diot hitza, Cristina Laborda Labayen, nahi duzunean. Banoa, zutik jarriko naiz eta gailu hau erabiliko dut, diapositibak pasatzeko. Cristina Laborda naiz, Irungo alkatea. Listo. Esaten nuen eran, Irungo alkatea naiz, eta pare bat datu emango ditut, Irun ezagutzen ez duzuenentzat kokatu zaitezten. Gipuzkoako hiri bat gara, 73.000 biztanle dauzkagu, eta agian ziurrenik jakingo duzue, baina mugan gauden hiri bat gara, eta horrek gure historia osoan zehar, nolabait ezaugarritu gaitu. Martinek ondo esan duen bezala, eta bestela nik esango dut berriz, hiri bat kudeatzea alderdi oso poliedrikoak, oso multifaktorialak eta multidimentsionalak kudeatzea da. Eta beraz, segurtasunak eta bizikidetzak adar asko dituzte eta eurek kudeatzeko modu ezberdinak daude, horiek hemen dauden beste adituek, aipatuko edo jorratuko dituzte, ni aplikazio praktikoari buruz ariko naiz. Gure hiriaren ezaugarrietako bat mugan egotea izan da beti, esan dudan bezala, eta horrek aberastasun eta aniztasun handia eman digu, baina batzuetan noski kudeaketa mailan konplexutasun handiagoa dakar. Noski arazo konplexuak ez dira konpontzen emaitza sinpleekin, baizik eta emaitza. Multifaktorialak behar izaten dituzte maiz. Hemen aipatuko ditut ze lau ezberdin landuko ditudan, alde batetik segurtasunaren eta bizikidetzaren aldeko ituna, segurtasun neurriak, bizikidetza ekintzak eta alderdi hauek sustatzen dituen hiri eredua izan nahi dugula. Zer da segurtasunaren aldeko ituna? Atzean daukazue azalpen formalagoa, baina ni denborari lotzen saiatuko naiz eta dinamikoagoa izango naiz. Oso azkar noala ikusten baduzue, zeinu hizkuntzako interpreteok esadazue lasai. Alkatetzatik zera erabaki genuen duela urte dexente, erabaki genuen saiatu behar genuela eztabaida publikotik segurtasuna eta bizikidetza ateratzea. Eta horretarako alderdi politiko guztien artean itun bat, bide orri bat adostea erabaki genuen, minimo batzuekin, denok partekatzen genituen minimo batzuekin, horrela ez gintezen une oro, edo gai hauek hobeki esanda, ez zitezen une oro komunikabideetan egon dibisio, zatiketa eta gatazka politiko gisa. Edozein erara ikusiko duzue komunikabide ezberdinetan eta ideologia ezberdineko, alderdietan horrelako gatazkak izan ohi direla. Guk dena den lortu genuen itun bat adostea, hemen ikus dezakezue alderdi politiko ezberdinekin, PNV, EH Bildu, Podemos, hemen dauzkazue ordezkatuta, Podemos, PP baita ere, eta, denok, denonen artean lortu genuen adostasun horretara iristea. Egia da tokiko, maila hauetan errazagoa dela horrelako adostasunak lortzea maila gorenagoetan baino. Bestalde, segurtasunaren eta bizikidetzaren itun hau zeharkakoa da guztiz. Hemen noski prebentzioa, gizarteratzea, horiek guztiek lantzen ditugu eta horiek esan bezala zeharkakoak dira. Udaleko sail ezberdinek lantzen dute eta bizilagun elkarteek, merkataritzak, ostalariak, berdintasuna, adineko pertsonen saila, gazteria, sail horietan guztietan lantzen da ituna. Eta beraz, segurtasuna eta bizikidetza sail horietan dago, baina baita eskubide publikoaren parte gisa, ez distantziatzeko edo zatiketarako gai gisa, baizik eta hezkuntzarako eskubidea dagoen eran, edo garraio publikorako eskubidea dagoen eran, ikusten genuen, bakoitzak bere hirian segurtasunerako eta bizikidetzarako eskubidea izan behar duela. Beraz, bagenituen lehentasun batzuk, zehaztu genituen zeintzuk ziren talde zaurgarriak, emakumeak, adin txikikoak, adineko pertsonak, delituen biktima izan direnak. Noski, auzoak eta bizi kalitatea ere aztertu genuen eta jarduera zehatz batzuk ere zehaztu genituen. Mahai bat daukagu, 3 hilabetero osatzen duguna, eta bertan partekatzen ditugu ze jarduera egiten ari garen, eta tentsioak edo desadostasunak daudenean, mahai horietan, mahai honetan jorratzen ditugu. Beti saiatzen gara gai hau ez dadin eztabaida publikora iritsi. Eta hau egiten dugu erakutsi nahi dugulako gai honetan hiriko sektore ezberdinak batuta gaudela eta ez dugula elkarrekin haserretzen ibili nahi. Honek ez du esan nahi, noski, beste edozein hiritan bezala ez daukagunik arazorik segurtasun eta bizikidetzaren alorrean. Gero hitz egingo dizuet segurtasun neurri jakin batzuei buruz, baina orain datu batzuk aipatzearren segurtasun sailak ematen dituen datuen arabera, gu laugarren postuan gaude, Donostia, Bilbo, Gasteizen ondoren, hau da, Euskadiko laugarren lekua gara, delitu gehien dituen laugarren hiria gara. Baina Eustatek eta, bueno, Eustat ez barkatu, Focus Groupek, Focus EITBek, edo beste erakundeek egiten dituzten inkestetan agertzen da, Irun dela Euskadi osoan arriskuaren edo segurtasun ezaren hautemate edo pertzepzio altuena daukan herria, hiria. Baina horrek zerikusia dauka gure mugan egote horrekin. Poliziaren neurriak. Maiz, polizia lotzen dugu delituaren aurka egitearekin, baina adibidez, festa antolaketarekin ere zerikusi zuzena dauka. Hau da, pertsona asko daudenean, nola kudeatu, nola bermatu segurtasuna, irteerak, sarrerak, kontuan izanda gainera uholdeak izateko arriskua daukan leku batean bizi garela, faktore hori ere kontuan hartu beharra daukagu, babes zibila aktibatzeko, bueno, baliabide materialak handitu ditugu, kamera hauek poliziaren lana erraztu dute, eta beste neurri batzuen artean, noski hemen beti pertzepzio desberdinak daude, batzuek uste dute nahikoa ez dela nahikoa, beste batzuek baietz, gehiegizkoa dela agian, ertzaintzarekin koordinatuta gaude, eta Irungo epaitegiekin ere harreman ona daukagu. 5 minutu dagoeneko? Ah, barkatu. Ba, orduan, azkar ibili behar. Segurtasun eta bizikidetzaren plan estrategikoan ari gara lanean une honetan, talde ezberdinekin ari gara lanean, lehen esan dizudan bezala, eta alor honetan baditugu ekintza kultural batzuk ere bai. Eta auzoetako hobekuntza ezartzeko neurri batzuk ere baditugu. Hau diot ez dudalako pentsatzea nahi gure neurri guztiak polizialak direnik. Izan ere, segurtasun eta bizikidetzaren plan estrategikoaren puntu azpimarragarrienetako bat zera da. Saiatzen ari garela ikusten nola hobetu dezakegun arriskuaren edo segurtasun ezaren pertzepzioa. Bestalde, bizikidetza ekintza batzuk baditugu, aniztasuna sustatzeko ekintzak dauzkagu, gizarte zerbitzuak ditugu, hurbilekoak. Ez dizkiot minutu gehiago eskainiko, baina badaukagun kulturartekotasunaren plan berezi bat, eta zenbat eta pertsona zaurgarriagoentzat baditugu, baliabide gehiago, baditugu, indarkeria matxistaren aurkako ekintza jakin batzuk, auzo konkretu batzuentzat neurri berezi batzuk dauzkagu baita ere, ikusten ari gara errenta baxueneko kolektiboak non bizi diren, eta horietan konturatu gara normalean edo adineko pertsonak edo emigranteak, etorkinak daudela, eta horietan ikusten dugu esku hartzea handiagoa izan behar dela, bai kaleko espazioak hobetzeko eta baita laguntza gehiago eskaintzeko. Horretarako harremanetan gaude Eusko Jaurlaritzarekin. Bestalde, sarean ere egiten dugu lan, adibidez kirol elkarteekin lanean ari gara, inklusioa sustatzeko eta une garrantzitsuetan bertan egon daitezen. Eta bestalde, duela urte dexente dagoeneko, 2015etik zehazki, baditugu politika batzuk genero ikuspegia txertatzeko. Hala, konturatu gara genero ikuspegiak kohesio soziala hobetu dezakela, balio ekilibratuak, orekatuak bultzatuz eta espazio publiko inklusiboak bultzatuz. Hau dena, hiria urbanizazioak eraikitzerakoan aplikatzen ditugu, edo ekipamentu publiko bat ezartzekoan ere bai, edo kale bat urbanizatzerakoan ere bai. Adibidez, non jarri iturriak, edo non jarri bankuak, horiek edo komun publikoak, batzuetan huskeria bat eman dezake, baina ez da. Edo autobus geltokiak non ezartzen ditugun edo autobus lineak nola antolatzen ditugun ikusterakoan ere kontuan izaten ditugu, adibidez, esan bezala genero ikuspegia. Eta puntu beltzak ezabatzeko faktore hori edo aldagai hori ere kontuan izaten dugu. Amaitzeko zer esan nahi dut? Hiriaren kontzeptua kohesionatzaile izan dadin, babeslea izan dadin, orekatik lan egin behar dugula, auzoka lan egin behar dugula, kolektibo ezberdinekin lan egin behar dugula, eta kontuan izan behar dugula kolektibo zaurgarriak, eta ez naiz ari soilik errentei dagokienez, baita adinari edo generoari dagokienez ere, ekintza espezifikoak izan behar ditugula horientzako, eta esfortzu berezi bat egiten ari gara, bestalde, ekipamentuak auzo jakin batzuetara eramateko. Izan ere, hiriko auzo ezberdinen artean kontaktua egon dadin, batzuetan ez dago beste aukerarik. Eta beraz, kohesioa hobetzen saiatzen ari gara, horrek segurtasunaren pertzepzioa hobetzen duelako. Eta uste dut, nahiko ondo sartu naizela denboraren barruan. Eskerrik asko, Cristina, eta orain hurrengo hizlariari emango diot hitza, kasu honetan Ane Dianari. Creo que puedo. Sí. A ver si me lo mandan. Bueno, en primer lugar... Lehendabizi eskerrak eman nahi dizkiot antolatzaileei eta bereziki hemen dauden nire mahaikideei. Benetako plazera da hemen izatea, baina erronka handi bat da gaur hona dakarkigun gai hau jorratzea. Nire esku hartzea bizikidetza, kohesio eta kohesioari eta segurtasunari buruzko nire hitzartzea nolabait osagarria da. Nik eman diodan izenburua honako hau da. Komunitatearen erantzunak migrazioaren, etxegabeen eta gizarte bazterkeriaren erronken aurrean. Hiri inguruneko bizikidetza landuko dut gaur, barkatu mikrofonoa kendu zait, ez, ondo da. Migrazioa, etxegabeen fenomenoa eta gizarte bazterkeria ere jorratuko dut. Izan ere, horiek eragin zuzena dute gure auzo eta hirietako bizikidetzan. Uste dut, erronka horien aurrean erantzun komunitarioak emateko gai bagara, ikuspegi sozial inklusibo batetik erantzungo diogula. Dena dela, hasi aurretik, oinarrizkoa den zerbait aipatu nahi dut. Hau da, zer ulertzen dugu, edo zer datorkigu burura hirigunean segurtasuna aipatzen dugunean. Ba, alde batetik pertsonak nola sentitzen diren euren auzo eta hirietan. Eta hemen gakoa da Kristinak aipatu dituen bi segurtasun mota bereiztea, segurtasun objektiboa eta segurtasun subjektiboa. Gakoa da esatea biak ez datozela beti bat. Segurtasun objektiboa, kriminaltasun tasak, datu base ezberdinetan biltzen direnak dira. Hemen erakutsi dizkizuet Ertzaintzaren datu baseetan bildu diren kriminalitate tasak, eta aipatzekoa da Euskadi adierazle baxuenak dituena dela Europar mailan eta baita mundu mailan ere. Barne ministerioaren datuen arabera, 143.000 infrakzio penal aipatu zituzten Euskadiren kasuan. Dena dela, segurtasun objektiboaren alboan badaukagu segurtasun subjektiboaren kontzeptua ere. Eta hau hautematen duguna da. Galdera honakoa da. Delituen datuek ez badute gorakadarik erakusten, zergatik igo da segurtasun ezaren sentsazioa? Kriminologiaren esparruko literaturak kontzeptu ezberdinak landu ditu eta alde batetik fear of crime kontzeptua landu dute eta berak esaten digu segurtasunari edo segurtasun ezari buruzko pertzepzioa. Ez dagoela datuekin lotuta, baizik eta komunikabideen, gizartearen eta faktore pertsonalekin lotuta dagoela. Segurtasun subjektiboari buruz ari garenean, kontuan izan behar dugu dimentsio ezberdinak lantzen dituela. Hau da, alde batetik kognitiboa, zer da gure ustez gertatzen ari dena? Batzuetan gure pertzepzioa ez dator bat errealitatearekin. Batzuetan guk geuk, bestalde, kontuan hartzen ditu baita ere gure erantzuna, hau da nola erantzuten diegun segurtasun ezaren aurrean daukagun egoera horiei. Batzuetan leku batzuk saihestu egiten ditugu, segurtasun eza hautematen badugu. Nik hemen aipatu nahi dut ze arrakala dagoen datu errealen eta pertzepzioaren artean. Ebidentzia empirikoak erakusten du modu konsistentean ez dagoela lotura zuzenik delitu handiago delituen eta segurtasun ezaren sentsazioaren aurrean. Delituen gorakadak ez dakar beti beldurraren edo segurtasun ezaren gorakada. Eta biktimizazio inkestak egiten hasi ziren urtean bertan, urte hartatik gaurdaino, garbi geratu da ez dagoela korrelazio zuzenik. Izan ere, delitu batzuek behera egin arren, arriskuaren hautematea edo pertzepzioak gora egiten du maiz. Beraz, zerk azaltzen du segurtasun ezaren sentsazio hau? Alde batetik, alarma soziala daukagu. Nola arazo batzuk eraiki egiten diren espazio publiko eta sozialean. Hemen aipatzekoa da esatea zer den guk ulertzen duguna arriskuarekin. Kriminologo batzuek modu sintetikoan planteatu zuten komunikabideek batzuetan ez digutela zuzenean esaten zer pentsatu, baina bai esaten digute zeri buruz pentsatu behar dugun. Hau da, eurek esaten digute, komunikabideek esaten digute zeintzuk izan beharko luketen gure kezka edo arazoak. Eta beraz, segurtasunak lotura zuzena dauka horrekin. Izan ere, fenomeno batzuk ez ditugu lantzen oso maiz gertatzen direlako, baizik eta eztabaida publikoan presentzia handia dutelako. Eta noski, hautematearen edo pertzepzioaren eraikuntza hori komunikabideen eskutik gertatzen da, baina baita eguneroko elkarrizketetan elikatzen da, bizilagunen artean, gaur egun sare sozialetan, izan ere sare sozialetan etengabe dauzkagu irudi batzuk, eta beti iristen zaizkigu guri, ezta? Eta horiei batu behar zaizkie politikari batzuek erabiltzen dituzten diskurtsoak. Modu kontziente edo inkontzientean arazo horiek handitzea, ekartzen dutenak. Eta Martinek esan duen bezala, esaten digute ze kolektiborekin lotu behar ditugun arazo jakin batzuk. Ziurrenik, gutako askok bizi izan ditugu egoera batzuk non auzo jakin batean gertatutako arazo isolatu batek, isolatu bat partekatu ondoren, arazo handi bihurtzen den, ezta? Eta daukagu sentsazioa nonahi gertatzen ari dela. Beraz, garrantzitsua ez da soilik zer ari den gertatzen, baizik eta ze errelatu sortzen dugun modu kolektiboan horri buruz. Esaten nuen eran, gertakari jakin batzuk arreta desproportzionatua jasotzen dutenean, arriskua zera da. Errealitate sozial batzuk arrisku ezarekin lotzen bukatu dezakegula. Eta horrek ondorio zuzenak ditu gizarteak eta erakundeak ematen dituen erantzun mailan. Eta erantzun horiek zigor logika hori indartzen dute. Ulertzen saiatu ordez, arazoa ulertzen saiatu ordez. Hemen aipatu dudana, populist punitiveness kontzeptua, honek esan nahi duena da, oso erantzun punitibista edo zigortzaileak ematen amaitu dezakegula. Espainiak adibidez, Europar mailan espetxeratze tasa altuenak dauzka Europan, nahiz kriminalitate tasa baxuenak dituen. Eta orain foku interesgarrienera pasako gara. Lehen esan dut, Fenomeno sozial jakin batzuk modu sistematikoan segurtasunaren eztabaidarekin lotzen ditugula, eta horrek zer dakar? Errealitate konplexuen sinplifikazioa. Hau oso modu ikusgarrian gertatzen da migrazioarekin. Immigrazioaren eta delinkuentziaren arteko lotura oso presente daukagu iruditeria sozialean. Adibidez, Baron Zuloaga edo Francisek euren ikerketan erakusten digute pertsona migratzaileek delinkuentzia edo delitu gehiago egiten dituzten ideia hori oso presente daukagula. Pentsatzen dugu bertakoek baino delitu gehiago egiten dituztela etorkinek. ISSPek 2013an erakutsi zigun Europar eta espainolen erdiak uste duela etorkinek kriminalitatea igotzen dutela. Baina ebidentzia enpirikora jotzen badugu, errealitatea oso bestelakoa da. Literatura espezializatuak erakusten digu ez dagoela lotura zuzenik kriminalitatearen eta etorkinen artean, eta ez soilik ez dago lotura positiborik, hau da, immigrazioa edo etorkinen kopurua handitu den leku gehienetan, delinkuentzia ez soilik ez da igo, baizik eta askotan jaitsi egin da. Hemen adibidez, New Yorkeko irudi hau grafiko hau ekarri dizuet, eta esan dudan, aipatu berri dudan kasu hori eman zen bertan etorkinen etorrerak jaitsi egin zuen delinkuentzia. Atzerriko biztanleriaren presentzia beraz ez da interpretatu behar delituaren igoera bezala, baizik eta kontuan izan behar da ze baldintza ekonomiko, ze jarduketa polizial edo ze sesgo dauzkagun arazo horien aurrean. Rumbautek esaten digu, barkatu hemen, Rumbautek esaten digu idea zonbien aurrean gaudela. Hau da, ideia edo uste batzuk dauzkagu, erreproduzitzen jarraitzen ditugunak eta etorkinei egozten dizkiegu zenbait arazo. Hau ez da soilik etorkinekin gertatzen, badira beste arazo batzuk, adibidez etxegabeen fenomenoa edo pobrezia egoera batzuk, maiz segurtasun ezaren logikatik ikusten ditugu beharren edo laguntzaren perspektibatik ikusi ordez. Adibidez, etxegabeak espazio publikoetan ikustea, gizarte bazterkeria, muturreko gizarte bazterkeria ikusi ordez, arazo gisa edo deserosotasun gisa ikusten ditugu. Beraz, hemen kontuan izan beharrekoa da, zaurgarritasuna ez dala edo ez duela esan nahi arriskua edo segurtasun eza. Bestalde, hiri ingurune aniztasuna behatzen badugu, aniztasunak ez du zertan segurtasun eza areagotu, hori ere aipatu nahiko nuke. Eta amaitzeko, politika publikoak jorratuz, zer egin dezakegu politika publiko eta erakundeen aldetik bizikidetza, segurtasuna eta inklusioa sustatzeko. Lehenik eta behin, erantzunak ezin du reaktiboa izan, baizik eta gure politika publikoek aldi berean txertatu behar dituzte gizarte bazterkeriaren dimentsio ezberdinak, etxebizitza, enplegua, formakuntza, eta batik bat etorkinen kasuan euren egoera administratiboa. Edozein inklusio estrategiko osagabe geratuko da ez baditu arestian aipatu ditudan horiek txertatzen. Badugu euskal estrategia bat etxegabeko pertsonentzat, eta hori bada, marko bat, erreferentziazko esparru bat, baina oraindik ere baditugu hutsune batzuk. Eta hemen aipatu ditut nire ustez jorratu beharreko gakoak zeintzuk diren. Hau da, espazio publikoaren eta hirigintzaren diseinua, zenbat espaziok bizikidetza sustatzen dute, eta horrek inklusioa bultzatzen du. Bestalde, bitartekaritza eta komunitate mailako prebentzioa, hau da, kaleko langileak, gizarte langileak,. Horiek sustatu behar ditugu. Nik Donostiko kasua txertatu dut, baina hemen Bilboko edo Gasteizko langileak baldin badaude, gustatuko litzaidake jakitea ze sare dituzuen. Donostian ditugunak harrera sareak, SOS Racismo, kaleko afari solidarioak dira. Horiek jarduten dute kaleko bitartekaritza esparru horretan, eta azkenik bada kontzeptu bat gertuko poliziaren kontzeptua. Niri asko gustatzen zait kontzeptu hau. Hau da, polizia gertugokoa izan dadin, konfiantzan oinarrituta egon dadin, eta erreakzioan baino gehiago gatazken konponketan saiatzen dena. Azkenik, aipatu nahi nuke esatea, segurtasun ezaren aurkako politika onena inklusioa sustatzen duen politika bat dela. Hau da, arazoari bere erroetatik erantzuten dion politiko bat izan ere, hemen prozesu sozialak daude tartean, eta prozesu horiek prebenitu, babestu eta errebertitu daitezke. Horregatik, erronka ez da arazoari aurre egitea, baizik eta inklusio aukera berriak sortzea. Eta nik nire esparru akademikotik adingabekoei egin nizkien elkarrizketak ez dut garrantzitsuena hori dela. Pertsona horiei entzutea eta euren behar errealei erantzungo dien politikak sortzea. Beraz, hiri inguruneko segurtasunari buruz hitz egin nahi badugu, ezin dugu inklusioa alde batera utzi. Hiri bat ez da seguruagoa kontrol gehiago daukanean, baizik eta hobeki barne hartzen dituenean bere biztanleak. Hemen nire tesiaren ondorio batzuk utzi dizkizut pantailan, eta mila esker zuen denborarengatik. Dime. Sí, ahora mismo. Vamos a ver. A ver si soy capaz. Te he dicho que soy muy rápido. Ah, ¿nos ha ido pasando? Sí. Ah, sí. Aquí hay... Ah, no sé. Estoy acostumbrada a hacerlo desde el portátil. A ver. Vale. Bueno. Bueno, pues muchas gracias. Eskerrik asko, mila esker antolatzaileei ni hona gonbidatzeagatik eta baita hemen ekitaldi honetan lanean ari diren guztiei ere hau gauzatzen laguntzeagatik. Ez dakit proiektatzen ari naizen, bai? Ez dakit zer ari naizen egiten, Sara, baina ez dut lortzen proiektatzea. Sarrera egiten hasiko naiz. Nik Anek planteatu dituen galdera batzuk jasoko ditut hemen, batik bat agenda mediatikoarekin, agenda sozialarekin eta gizartearen kezkekin lotuta. Nik datuak lurreratuko ditut. Hiru agenda horiek, soziala, politikoa eta mediatikoa nola uztartzen dira eta nola uztartzen dira Euskadin eta legealdi honetan. Ni ez nator alor edo esparru akademikotik, ez da kudeaketatik ere, ni soziologiaren esparrutik nator, eta nik landuko dudana zera da, ea nola ari den eraikitzen segurtasunaren eta segurtasun ezaren pertzepzioa. Nire tesia eta nire datuak oraintxe ikusiko dituzuenak zera erakusten dute. Segurtasuna ez dela sartzen elkarrizketa publikoan anekdota gisa edo delitu gisa edo ekintza isolatu gisa, baizik eta esperientzia kolektibo, esperientzia sozial gisa sartzen dela agenda publikora. Eta esperientzia horrek narratibak sortzen ditu, markoak, esparruak sortzen ditu, definitzen dutenak zer den mehatxu bat, zer erantzun publiko eman behar zaizkien, alkateak aipatu duen eran, eta beraz, nola elkarrizketa sozial honek nola jorratzen duen gaia bera. Iritzi publikoaren datu batzuk emango dizkizuet, baita agenda politiko eta agenda mediatikoari buruzko datu batzuk ere. Nik uste dut gaur egungo agenda hiru zutabe horietan oinarritzen dela. Alde batetik hemen agenda soziala eta hemen soziometroak emandako datuak dauzkazue, kolore naranjaz daukazue ea Herritarren segurtasunak zer posizio daukan. Hor ikusten duzue Euskadin ez dela arazo nagusitzat kontsideratzen. Jendeak ez du arazo nagusitzat kontsideratzen, izan ere lehenik eta behin etxebizitzaren arazoa daukagu, gero ikusi duzue lan merkatua, baita osasungintza ere, baina Anek planteatutako galdera batzuei eragiten die honek, hau da, 2025etik aurrera segurtasunak gorakada bat dauka, eta niri interesatzen zaidana da 2025 urtean zehar daukan beherakada. Hau da, herritarrei galdetzen dizkiegunean zeintzuk dira Euskadin dauden arazo nagusiak, eta segurtasuna bai agertzen da eta gorakada bat dauka, baina beste arazo estrukturalago batzuekin batera dabil. Datuak ikuspegi eta xehetasun gehiagorekin begiratzen baditugu, EITB Focusek atera dituen datuek erakusten digute zeintzuk diren herritarren kezkak bai hiri mailan, izan ere lehen maila autonomikoan ari ginen begira, baina ikusten badugu modu autonomikoan, ikusiko dugu segurtasuna modu lokalean hautematen dela gehiago. Hau da, kasu horretan, herritarren hirugarren kezka da etxebizitzaren eta osasungintzaren ondoren. Beraz, legealdi honetan protagonismo handia izaten daukala ikusi dezakegu. Gero, hirika egin dut, erakutsiko dizkizuen datuak, hemen gainera Irungo alkatea daukagu, eta berak ere esan du, hau da, hiri batzuetan hautematen dela segurtasun arazo gehiago daudela beste batzuetan baino. Hau da, Irunen bitik batek, 50%ak erantzuten du segurtasuna dela hiriko arazo nagusia. Eta Barakaon eta Bilbon ere protagonismo handia dauka segurtasunak. Hiri handiak dira, Euskadi mailan errealitate anitzak dituzte, eta ikusten dena da segurtasuna tokiko arazo bat dela, baina bereziki hiri handietan, hiri handietako arazoa dela. Hori da iritzi publikoen datuek erakusten digutena. Hemen segmentazio geografiko bat erakutsiko dizuegu, erakusteko perfil sozialak. Hau da, ikusi nahi izan dugu ze perfil sozialei iruditzen zaien kezkagarria segurtasuna. Izan ere, jabetu gara marko ideologikoak garrantzi handia daukala hautemate horretan. Hemen ikus dezakegu pertsona gazteak direla segurtasunarekiko kezka txikiena duena. Hau ez dugu generoka desglosatu, horregatik, ikusi zelako genero aldetik ez zegoela desberdintasun handirik, hori interesgarria da baita ere. Gazteei beraz, gutxi, gazteak ez daude oso kezkatuta segurtasunarekin. Gero, alderdi politikoen arabera ere aztertu dugu gaia, eta ikusi da PP-ko eta Voxeko, PP eta Voxi botatzen dioten pertsona perfila dela segurtasunarekiko kezka gehien adierazten duena. Beraz, horiek dira antza agenda publikoan gai hau jartzen dutenak. Eta ikusten da, ikasketa, barkatu, egoera ekonomikoaren arabera ere, diru gehien dutenek dutela kezka gehien segurtasunarekiko. Eta beraz, honek erakusten duena da, ideologia dela, zein alderdiri ematen zaion botoa, hori dela kezka nolabait, kezkaren magnitudea zehazten duena. Irudi honek konplexua eman dezake, baina oso argigarria da. Hemen ikusten da ze eragile politikok sartzen duten segurtasuna agenda politikoan. Ikusiko duzue, hemen monitore bat bada, zuzenean, egunero eguneratzen dena, Eusko Legebiltzarrean gertatzen den jarduera adierazteko. Honek adierazten du ze ekimen planteatu diren segurtasunarekin lotuta legealdi honetan eta ea ze alderdi politikok planteatu duen ekimen hori. Beraz, hemen ikus dezakezue oro har alderdi guztiek planteatu dutela ekimenen bat, gutxienez ekimen bat segurtasunarekin lotuta duena, baina testuingurua ematen badiogu, ikusiko dugu Vox dela, kontuan izan da Voxek soilik Eusko Legebiltzarrean diputatu bakarra daukala, Ikusi daiteke sobredimentsionatuta dagoela bere jarduera. Hau da, esan daiteke segurtasunarekin lotuta ekimen gehien aurkezten dituena Vox dela. Beste alderdi politiko batzuk ere badaude, adibidez Alderdi Popularra, baina lotura zentzuzkoa da, izan ere aurretik ikusi dugu euren boto-emaileak kezka hori dutela, eta beraz eurek kezka hau sartzen dute agenda politikoan. Ez daukat denbora gehiegi esateko nola ezartzen duten edo sartzen duten segurtasunaren gaia iritzi publikora, baina legez besteko proposamen horiek nola sartzen dituzten, erakusteko edo laburtzearren esango dut etorkinekin lotutako gaiak sartzen dituztela. Adibidez, etorkizunekin eta ertzainarekin ere bai. Batzuetan memoria historikoarekin, nolabait segurtasunarekin lotura izan dezaketelako diot. Baina grafiko honek erakusten du batik bat nork sartzen duen segurtasuna eztabaida politikoan, ze alderdik, eta nola lotzen duten segurtasun eza immigrazioarekin. Goazen orain agenda mediatikora. Lehen Anek mahai gainean utzi dizkigu galdera batzuk, eta hemen ebidentzia apur bat ekarri dizuet. Hau euskal prentsan, idatzizko euskal prentsan, segurtasuna aipatzen den berrien edo albisteen eboluzioa da. Lehengo grafikoa gogora ekarriz ikusiko duzue 2025. urtean segurtasunaren kezka igo egin dela. Eta ikusiko duzue hemen, hain zuzen 2025ean igoera bat nabari dala eta mantendu egiten da gainera. Beraz, orain 2026an ikusi dezakezue 2025ean baino presentzia handiagoa daukala segurtasunak. Honek zer esan nahi du? Komunikabideek ere igo egin dutela eta agendan sartu dutela segurtasunaren presentzia. Orain, segurtasunaren presentzia mediatikoa beste bi kezka nagusiekin alboratu ditut, hau da, euskal herritarren beste bi kezkekin, etxebizitza eta Osakidetza. Eta beraz ikus dezakezue segurtasunaren marra hori beste bi kezken gainetik dagoela komunikabideetan. Komunikabideek nolabait, eta komunikabidek diotenean legealdi honetako komunikabide hauek legealdi honetan izan duten jarduerari buruz ari naiz. Baina ikus dezakezue komunikabideek garrantzi handia eman diotela eta horrek noski bere ondorioak dauzkala. Honako hauek dira segurtasunaren inguruan komunikabideetan agertzen, segurtasunari buruzko albisteetan komunikabideek ematen dituzten hitz gakoak edo nagusiak honako hauek dira. Alde batetik, udal jakin batzuk dauzkagu, Irun daukagu, Bilbo daukagu. Bestalde, badira albiste asko segurtasuna, errepideko segurtasunarekin lotzen dituzten albisteak izan ohi dira, totum revolutum bat da hau, baina ikusi dezakegu lau talde lexiko daudela prentsan adierazten digutenak nolabait. Martinek aipatzen zuen kontzeptu hori, ez da? Hau da, zertaz ari gara segurtasunari buruz ari garenean. Prentsak segurtasunari buruz hitz egiten duenean, alde batetik seguritizazio geopolitiko eta defentsari buruz hitz egiten du, gerrei buruz, nazioarteko konfliktoei buruz, horiek argi dago, aurten batik bat izugarrizko protagonismoa hartu duela eztabaida publikoan, bestalde, bigarren lekuan, delinkuentzia eta gertakariei buruz hitz egiten du, hirugarren lekuan politika eta erakundeen kudeaketari buruz, eta ikusiko dugu orain legealdi honetan hirugarren puntu hau izan dela protagonismo gehien hartu duena. Hau da, zein den politikak eta erakundeen kudeaketak erabiltzen dituzten jardunbide edo estrategiak segurtasun ezari aurre egiteko. Eta laugarren lekuan barkatu, errepideko segurtasuna eta mugikortasuna. Eta beraz, honek erakusten digu komunikabideek nola, Euskadiko komunikabideek, nola ulertzen duten segurtasuna. Hemen, gai hauek legealdi honetan Gai hauek, euskal herritarren kezka nagusiek, euskal prentsan izan duten eboluzioa ikus dezakezue. Hemen aipatu dut Trump boterian sartu zen unean, izan ere, ikus dezakegu nola prentsak nazioarteko esparrura eraman duen segurtasunaren gaia Trumpen etorreratik. Dena den, topean mantentzen den, urtarriletik gaur egun arte top edo goran mantentzen den gaia erakundeen kudeaketa izan da. Komunikabideak segurtasunari buruz hitz egiten dutenean asko esaten dute erakundeek nola erantzun behar dioten segurtasunari, eta asko hitz egiten da Ertzaintzari buruz, Eusko Jaurlaritzaren jardunari buruz, beraz, komunikabideek, zera esaten dute, segurtasunaren aurrean erakundeek erantzun egin behar dutela. Eta uste dut honekin denboraren barruan jarraitzen dudala, ezta? Bai? Ados. Ba, erantzunak baino galdera gehiago uzten ditut mahai gainean, baina aurkezpen honekin islatu nahi nuena zera da, segurtasuna kezka goraka doan kezka bat dela Euskadin, hiri mailan eta herri mailan lurreratzen den kezka bat dela, eta ziurrenik etorkizunean ere garrantzi gehiago hartuko duen gai bat dela. Eta ziurrenik gizarteko kolektibo ezberdinetan segurtasuna ez dela modu berdinean ulertzen, eta ez dela modu berdinean jartzen mahai gainean, eta batik bat aurkezpen honekin erakutsi nahi nuena zen nola komunikabideek eragiten dioten segurtasunaren pertzepzioari eta ze garrantzitsua den ulertzea zer ulertzen den segurtasuna aipatzean edo zerk kezkatzen gaituen gehien segurtasuna aipatzean, ea den nazioarteko segurtasuna, delinkuentzia, etxegabeen presentzia eta abar. Mila esker. Vale, muchas gracias, Ainara. Ados, mila esker, Ainara. Honekin amaitutzat emango dut hitzaldien fasea, eta orain entzuleei zabaldu nahi diet txanda galderarik balego jasotzeko. Zuen galderak hartuko ditugu eta lehenengo erronda bat egingo dugu erantzuteko. Ñabardurak jorratzearren, ñabarduretan sartzearren, ni asko, niri oso interesgarria egiten zait hau, duela urte batzuk bizikidetzaren esparruan Carlos Jiménezen eraginpean, Madrildik, antropologiaren ikuspegitik begiratzen genion gai honi, baina azken aldian izan naiz jardunaldi batzuetan eta niri kezkagarria egiten zait, iruditzen zait, hau ez ote den kontrol sozialerako estrategia bat. Hau da, segurtasunari buruzko ikuspegi hau. Eta niri oso kezkagarria iruditzen zait, marko honek ondorio konkretuak dauzkalako. Beraz, zentzu horretan, nire galdera honako hau da. Etorkinen presentzia edo migrazioa erronka bada? Erronka gisa planteatu behar dugu? Nire ustez ez da erronka bat, nire ustez errealitate bat da. Nik uste dut erronkak direnak zera dela, politika publiko integralak, etxebizitzaren, enpleguaren aurrean, eta batik bat, oraingoz Europa osoan Heidengasen immigrazioetan aditu eta den, aditua denaren hitzetan, eskubideak bermatzea hori da konponbidea. Eta nik uste dut, dibertsitate kulturalaren gaia atera egin behar dugula eztabaidatik. Uste dut hori akats bat dela. Eta azkenik, niri oso asko interesatzen zait zure lana, argitaratuta baldin badago irakurri nahiko nuke, baina kezkatzen nau legebiltzarreko datu horietan ez islatzea, izan ere Eusko, bueno, EAJ PNV-k erabaki du atxilotutako pertsonen jatorria ez adieraztea, ez argitaratzea. Baina beste udal batzuetan, adibidez Donostiako udalak, defendatu egin du atxilotutako pertsonen jatorria argitaratze hori. Eta nik sentitzen dut, baina uste dut Eusko Jaurlaritzak EAJ PNV-k horrelako erabaki bat hartzeak nolabait arriskuan jartzen duela Euskal Herrian daukagun itun mota hori, ezta? Zer uste duzu, zer pentsatzen duzu horri buruz? Eskerrik asko. Mikrorik gabe ez da entzuten. Zuen ustez, ze elementuk bultzatzen dute biztanleriaren parte batek diskurtso hori sinestea? Berdin zait ezkerrekoak edo eskubikoak ote diren, zer da atzean dagoena? Hau da, diskurtso batzuk sinisteko joera horren atzean zer da benetan dagoena? Diskurtso horien atzean ez badaude benetako gertakariak, nola da posible? Nola gertatzen da? Pertsona batzuek prest egotea beste batzuk baino diskurtso horiek erosteko edo sinesteko. Bai, eskerrik asko galderengatik. Ni lehenengotik hasiko naiz. Nik erakutsi ditudan datuek erakusten dute Eusko Legebiltzarrean erakusten diren ekimenak, hau da, lege proposamenak eta P N L-ak edo legez besteko proposamenak. Ez dut horrez haratago ezer gehiago bildu. Zuk aipatzen duzuna udal mailan egiten den jarduera bat da. Bada legez besteko proposamen bat grafikoan agertzen zena, eta aztertzen badugu erakusten digu Alderdi Popularrak, proposatu zuen legez besteko proposamen bat izan zela, atxilotuen jatorriak argitaratzeko, baina ez zen aurrera atera. Eta nik uste dut kasu honetan interesgarria litzatekeela udaletako datuak biltzea, baina oraingoz ez dauzkat datu horiek ez dauzkat datu horiek eskura. Eta bestalde zuk, egin diguzun galderari erantzuteko, hemen Euskadiko datuak erakutsi ditut eta lagin mugak direnak dira, baina datu hauek CISeko datuekin alderatuz gero, Espainiako datuekin alderatuz gero, eta ikusten badugu ze kezka sortzen diguten etorkinek eta aldiz ze kezka sortzen diguten etxebizitzak edo diru sarrerek, honek erakusten digu badirela pertsona batzuk dituztela ondoeza ekonomiko jakin batzuk, konponbiderik gabekoak edo konpondu gabeak, eta egoera horretan, egoera txar horretan dauden pertsonek behar izaten dutela nolabait euren egoera justifikatuko duen kausa edo arrazoi bat. Eta orduan nire ustez agian hortik etor daiteke errua kanpoan bilatzeko joera. Ni soziologia eta antropologiaren niri soziologia eta antropologiaren ikuspegitik erantzutea zaila egiten zait, ez naiz esparru horretakoa, baina nire esparrutik erantzuteko, nik esango nuke beldurra dela, beldurra dela gakoa, ezberdinarekiko beldurra, zuk daukazuna kenduko dizuten beldurra, gaizki ulertua dena, garbi dago gaizki ulertua dela, izan ere politika onena inklusioa da, hemen aipatu deneran, eta nik uste dut datu objektiboekin pertzepzioen aurka egiten saiatzeak, oso nekeza da, eta gainera maiz ez du funtzionatzen. Beraz, nik askotan horrelakoetan galdetu egiten diet. Eztabaidatzen ez jarraitzeagatik, datuak ematen hasten naiz eta ere ez du funtzionatzen. Orduan nik esaten diet, ados, etorkin horrek, pertsona horrek diru laguntza jasotzen ditu, ados. Baina zuk nahiko zenuke pertsona horren egoeran bizi. Nahiko zenuke diru sarrera horiekin bizi, ziurgabetasun horrekin bizi, etxebizitzarik gabe bizi. Zein da beste alternatiba, zein da? Pertsona hori kalean egon dadin eta bere kaxa bilatu dezan bere bizitza? Ez zait gustatzen hitz hau, baina nik hitz hau erabiltzen dut. Ez al da hobea gizarte gisa inbertitzea, nahiz hitz hau ez zaidan gehiegi gustatzen? Ez al da hobeto inbertitzea eta pertsona hori hobeto bizi dadin? Eta maiz hau esaten dudanean ulertzen dute. Ulertzen dute ze datuak ematen ditudanean jendeak ez du ulertzen batzuetan. Nik esaten diet, zuk nahiko zenuke une oro zure diru laguntzak justifikatzen aritzea, berogailua jartzeko gero justifikatu beharra, nahiko zenuke maila horretan, egoera horretan bizi? Ba, orduan, ez dezagun esan ze zortea daukan pertsona horrek diru laguntza bat jasotzen duelako. Eta hau tokitik, eta nik, zuzeneko harremanetik jarduten dut, eta niri iruditzen zait, batez ere beheko geruza horietan beldur handia dagoela daukaten edo daukagun gutxia galtzeko beldurra. Eta nik horregatik uste dut kohesioa sustatu behar dugula eta aberastasunaren banaketa hobea bultzatu behar dugula eta goiko geruzei gehiago eskatu beharko geniela bukatzeko. Orain bai, orain bai. Itzalita neukan. Nik lehen esan dudan bezala, nire ustez komunikabideek mezu bat zabaltzen dutenean, eta batik bat ohituta baldin bazaude egunkari bat edo beste bat irakurtzera, izan ere komunikabide bakoitzak gero noski bere ondorio propioak atera ohi ditu, baina uste dut hiritar gisa, herritar gisa, askotan ez dakigula estatistika ofizialetara jotzen, eta ez badakigu estatistiketara jotzen oso erraza da estereotipo horietan erortzea. Immigrazioarekin ikaragarria da. Izan ere, orain dela gutxi, Toledon uste dut izan zela, Toledon neska bat erasotu zuten eta albisteetan zuzenean agertu egin zen. Adinez txikiko, etorkin batek bertako neska bat bortxatu du eta ideologiaren gai horrekin lotuta, hemen aipatu dena, gaizkileen jatorriari buruzko eztabaida horri dagokionez, orain esaten hasi gara Euskadin delituak egiten dituzten pertsonen kopuru handiena kanpotarrak direla. Ba, agian izan daiteke, baina ehuneko hori ez da erreala. Izan ere, atxilotuei buruz ari gara, eta atxilotu eta prozesatu bi gauza ezberdin dira. Posible da pertsona bat atxilotua izatea uste delako bera izan daitekela, eta hor kontuan izan beharrekoa da etorkinek aurreiritzi batzuk izan jasan behar izaten dituztela, eta horregatik poliziak etorkinak lehenago atxilotzen ditu bertakoak baino, eta horrez gain prozesatuen datuetara jotzen badugu, ikusiko dugu bertakoak nazionalak prozesatuen tasak altuagoak direla nazionalenak. Eta espetxetara jotzen badugu, bai, egia da, atzerritar gehiago daudela espetxean bertakoak baino, baina atzerritar asko modu preventiboan sartzen dira espetxean ihes egiteko arriskua dutelako edo modu irregularrean daudelako, eta beraz, badaezpadako neurri gisa sartzen dira atzerritarrak edo etorkinak hobeki esanda espetxean. Eta horregatik da horren erraza, diskurtso horietan erortzea. Denbora gutxi daukagu, sentitzen dut ezin dut erantzun, nik agian denbora gehiegi pasa dut hasieran eta orain ezin dut erantzun. Baina besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet, oso ondo, oso interesgarria izan da zuen hitzaldiak entzutea, uste dut ideia interesgarriak entzun ditugula hemen eta baliagarriak izango zaizkigula etorkizunean. Eskerrik asko hirurei, eskerrik asko Josebari baita, antolatzaileei ere bai, mila esker.